Kaixo lagunok, gaur asmakizunak egingo dizuegu, espero gustatzea. Nik Uxue naiz, ni Martin naiz, nik Udari naiz, eta nik Ane naiz. Gizon handi bat gero eta zarago, gorputz iluna gero eta lodiago, ilea erortzen zaio udazkenero eta sortu berri du uda berriro. Zazpi txori zuhaitzean, 3 hilez gero, zenbat gelditzen dira? Mendian jaio, mendian hasi, sukaldera etorri eta dantzan hasi. Buruan jotzen naute erosi eta gero. Horrela geratzen naiz betirako preso.